NLPG, PG, PGS, PG. Prest, denbora abesgali negaztiarra ertzainak taldekoa izandakoa. Paso. Gari, nabarmen, argi. Nabarmen, zer? Ikusgai. Ez, ageri, letrak beti hori edia, eh? Europako estatua, Europako estatua. Patxo. Grezia, eguzkiaren gauzarik onena, itzala. Itzala sinonimoa. Patxo. Geriza, animalia, persona azkarra ematen diegun izena. Animalia bat, persona azkar bat izaten dut. Bueno, azer izan, eta guntaz egon zaitu neduztia, ba izarra zan azkeneko, bale? Bueno, zaila, dia hori gabeka, ba? Ez, ba? Prest! Kasu enten, pakito txokolatero? Ba, ba, bi eta iru. Denbora! Tirada bateko bakoitza, garaua. Tirada bateko bakoitza, garaua. Pasu. Alea, karrika. Karrika. Karrika, bestera batea. Paso. Kalea, poltsikoa. Hau bai, ba. Poltsikoa. Sakela. Sakela oso ondo, etxibatu mesedez. Nafarroako herria. Nafarroako herria. Izki horiekin. Bale, sakazan. Mota klase eta libre aske azkenekoa hor mozatzeko patatzen ikza. Bueno, bueno. Ia ba, iru mariak. Prez! Ba, bi eta iru. Denbora, zama bere egoskor. Zama bere egoskor. Asko, emakume zaharra. Emakume zaharra. Ez, atxoa, izkio egaren gardia, eh? Gariaren zurtoina, gariaren zurtoina. Gariaren zurtoina. Lastoa. Zein? Lastoa. Lastoa, bai. Bainuetxe moderno. Bainuetxe moderno. Paso, paso. Talaso izango litzake, jauzi. Jauzi. Salto. Salto, bai, eta zenikoa. Ez egitako bil, eta talo entzengo entzako, bale? Beti hori izkiak, beraik artean, hitzek harreman hau bat izki aldetik, bale? Bueno, aleneko bertxe hori eta potokumeak, hemen ez dago horregoziri, bakuntza emere bertxoak entzuten zuen, eta harrima izatein momentua, bale? Horreko bertzen, hemen ez dago zentasun otirik. Kontua, kasuntan bertxoa, puntu bat gehiago podala. Asuntuak podia, lau emandakoa egin beste lau. Baina, bueno, bertxoak unka barte, bazarete horrimak esaten, bale? Bale, bizi, errimak hauek izango dira, egazti taldearen zat, bertsoa entzuko dugu, lehenengo bertsoa, horrentxe, entzunen? Jai giroak egindu, herrian ez tanda, iritsi zaigu ondo, pasatzeko, ta etxeko atea, itxiko det, Damba. Berdin zait batukada, roka zein. Txaranga. Gau ez egingo dugu, kuadrilla. Parranda. Bueno, ez da, baitxula txarra dertxo horrek, ikusetako soluzioa. Jai giroak egindu, herrian ez tanda. Hori handa zegoen. Zaigu ondo, pasatzeko txanda. Txanda, etxeko atea, itxiko det damba. Berdin zait batukada, roka zein txaranga. Gau ez egingo dugu, kuadrilan parranga. Ia segidan, reala, ia zuen bertsoa zer dioen, jarrimak, hauek izango dira, erabili beharrekoa.
Nire aitonak zeukan portuan batela, lanbidez izan baitzen bera. Arrantzatuz antxoa, sardina, naizta jakin arrantza lan gogorra. Noizbait jardu nahi nuke nik bera. Bezela. Ia ba, soluzioa. Nire aitonak zeukan portuan batela, lanbidez izan baitzen bera marinela. Arrantzatuz antxoa, sardina berdela, naizta jakin arrantza lango gorra dela. Noizbait jardu nahi nuke nik bera bezela. Bezela, zirikoa, beraz, lautik bago, esan gabe, zirikoa gotundia, eh? Nia segidan digizon terri, zuen bertxo jatzeko rimak izango dira, haue. Bota bineko azkar bat eta bertxo altzuna laba, txertatzen joan. Kontinente handia degu Amerika, hiri ederrak eta paisaia. Telebistaz bakarrik daukat bidaiatzeko nola badedan. Noizbait egin nahi nuke bertara. Bona ondo, ia soluzioa. Kontinente handia degu Amerika, hiri ederrak eta paisaia polita. Telebistaz bakarrik daukat ikusita, bidaiatzeko nola badedan irrika. Noizbait egin nahi nuke bertara bisita. Eta azkenik txupatxuz. Batxu batzeko rimak, hauek izango dira, zuen kasuan. Eta bertsoa, horretxe. Kampora doa bihar, jon nire laguna, ez dakit nora baina, hemendik. Jadanik eten zaigu, triste pasako ditut gauatan. Ea bialtzen didan astero. Gutuna, ia bat, soluzio hori. Kampora doa bihar, jon nire laguna, ez dakit nora baina, hemen dikuna. Jadanik eten zaigu, zoriotasuna, triste pasako ditut gaua eta eguna. Ea bialtzen didan astero gutuna. Jo, idazten ari da, bagite ezerra lagia. Ia, txupatxutak, zer da? Donostiko udaletxea. Donostiko udaletxea. Eliza. Eliza. Lioneko gaztelua. Lioneko gaztelua. Ospor. Ospor.
Bale, ez da horietako bezer. Ioneko gaztelua hona, eh? Okera bazan, eh? Ia ba, orain nabarmena da ia, eh? Ia, txupatxusak. Bale, Venezia da, txandazio da, txupatxusak. Ego izan, eh? Ez dakit, akonta da puli da bientuta, baina, bueno, Venezia esan berez. Lau ara erraztia, bale? Bale, bizi errazti taldea. Terrenistak entuko dugu, zundo, Josu? Beste dago, ya, ya bakizu, ya, mekanika zer esan gabe. Ba, lehenik den barko dezu. Hau, denbora. Begatu gari. Ia, animo. Dantza. Ez. Txoria ez. Egazte taldea esan dezu, bai, dutundo, bai hori izta. Aire portukoa ez. Bestela, paso. Zentralitak ipatzen du, flash ball da, paso. Urrengoa izan du, urrengoa bale hori ez. Buelta, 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 urrengoa izan du da. Hau, behiratu gari. Beldurra zan, bai, bueno, hortxe demora zintzuko bar baina. Bueno, bueno, ez da di gaude bere, trampa iman dita dago, dikontuatu gabe bere, ezin gudien zuen, lasa. Hortur, reala, Bikiratu realeko bik ez ikusteko, eh? Ondo, eh? A ber, hori da, bale. Bordu, lehenengo inbarko bezu. Hau, irakurri testua, eh? Denbora. Arropa eseri. Ondo, buelta, urrengoa izango da. Hau, behiratu behari. Behiratu behari. Dantza. Dantza. Trikitisa. Trikitisa ez. Lantzalariak edo lantzaria bai, buelta, urrengoa eta hirugarrena izango da, hori. Iratu, iepa... Ez dut, ez ikusi, ez ikusi. Elatua. Elatua, ez dut. Platanoak egin euskal dut. Buelta, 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 buelta. Bueno, ondo, ondo. Venga, bi fundia izan ikusi. Bueno, hain zuek vigilatu gai, eh? Vigilatu gai ez ikusteko, eh? Ia ba, bi gizon terri beste bia buelta manda, ba, lehenetu beharko duzu, hau. Denbora, vigilatu gari. Tumba. Zer? Tumba. Ez, tumba ez. Hil, hila. Hil ez. Kaposatu. Kaposatua ez. Paso, zehazka zan, bieta zaiz bidien. Ia, horrengoa hori izango da, behiratu gari. Baseball. Baseball. Cricket. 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 Ok. Baseballeko batea edo zan, bueno, baseballeko batea. Eta azkenik, txupatxuz aldetik, beste biagia barkar dauta, ba, lehenko barko duzu, hau, denbora, denbora, sokantira bai, buelta, buelta, horrengo hain barko duzu, hori, behiratu gari, espalda, bai, hori, hori, bueno, jabalina jaurtik eta egin zaten nago dut, aurren goa hori da. Biratu berri. El arco! Arcoa! Violentino! Violentino! Zer? Bai, ondo, atpazan. Parezatzen zaitzen nahi, baino. Ondo, ondo. Bale, batxo izagundu pare bat hor, harriko dugu zentiapen arrainikoa, eta hain berko dugu azkeneko proban iak guztu eta guzti.
Orduan, puntu gutxi azazero, oain urreko proba, azkeneko proba da falta da, eta hortan hagin barri duzu da, postu bat. Hau da, ez duen puntu bat zen jokoan jarri, edo ez? Hoa izango dugu nola, eh? Bai, zikatu behar, eta zari. Bai, azetu. Bai. Orduan, oain da probak, azotu darko da, joko dira kategoria ezberdina. Imaginatu, ba, ez dakit. Animalia, pero kontinenteak, Afrika, Amerika, eta zaki zer. Orduan, agertuko dira, zazki elementu, eta ibarra bakoitza zelkatu multo batean. Bale, ez dut zara, proba, berez. Hori, zikertu, eta zen. Dereko jarriko zelkapena, orain jartikoa, zagero ia... Ba, ez ez merienda, eh? Ia, hori, hau zen pizkat, eh? Ia, ba, nola, guazen... Zerkapena benetan ez du doa, eh? Aurreko urtetan alde gehiago zegoen, eh? Baina gau, oso ez du dikoa, eh? Zerkapena, ez da bat ere argi zen irabazik duen orteko bingain duze. Hori da, misterioa Josu. Ia, zerkapena. Aurrean eskubia, baina aurrean dikoa, bale? Ez erdia.
Ekuatore erdian dago, hori ondo, eta azkenekoa frontisa frontoi batek, ba, aurreko paleta da, bale? Hori ere ondo. Horban, panela oso hori gertu hartu, gero duzua postuan, izan da puntu bat dugu dituzue. Ia, segidan, Reala, zuentzako oporretarako legua. Ibaia mendia edo ontartza. Ui, ui, ui. Aurpegi arraroa. Kontxa. Ondartza. Ondartza. Aneto. Mendia. Mendia. Ebro. Ibaia. Ibaia. Lea. Mendia. Mendia. Adarra. Oporretako leku bikaina. Ondartza, Karraspio, Ibaia, Ibaia, eta Hernio, Ibaia, Ibaia. Bueno, lehenengo hasera ona, baina gero, esimplezate pixka duzten, den. Ia ba, Kontxa, Ondartza, Ostalantzarik ez da hortan, Aneko Mendia badarez, Ebro Ibaia, Bidutik Irbondo, Lea Ibaia da, Bizkaian dago. Habe, Adarra Mendia da, horrengo hain ikutuan edo dago. Karraspio ondartza da, legeition dagoena, eta Hernio mendia da. Bale, beraz, bueno, honela nahiko nahaspia dut ez, eh? Ia, begi zonterri, zuen kasuan, animalia, ugaztunak, edaztiak edo arraina. Zer, agorreza da. A ber, hori egiz egusi zoruntzitzu dian, lasai. Boka! Ui, ui, ui. Boka? Ugaztuna. Ugaztuna, arranoa. Egaztia. Egaztia, saguzarra. Egaztia. Saguzarra, zentzuen? Egaztia. Bale. Pinguinoa? Ugaztuna. Ugaztuna. Balea? Ugaztuna. Ugaztuna. Sardina? Arraina. Arraina eta usoa? Egaztia. Egaztia. Ia, ba. Boka ugaztuna. Hori gozat ez duela, bai. Arrano egaztia. Saguzarra ugaztuna da. Ugaztuna da, saguzarra, bai. Pinguinoa egaztia da. Eta ez ugaztuna. Zantzen zen dagoen ez balago. Balea ugaztuna da hori ondo. Sardina arraina. Eta azkeneko usoa egaztia. Gondi beraz, manien da, osorik ez du afatu. Ia, ba. Kanari mota, kanari mota, haragi arraina edo fruta. Gareza, gareza, ikusi bat egiten zilean itza. Zer horreza. Gia, ba. Saieskia. Bertxika. Klatuxa. Arraina, erla. Arraina, zankarra. Egaluzea. Fruta, fruta. Zer? Egaluzea? Egaluzea. Eta kakia fruta. Bale, bueno, horrezak, nik usienaldu inez, baina, bueno. Baina gara dien gozan. Ia ba, saieski eragian da ostalantzarik ez, bertxika fruta da, eta ez arraina esan duzu bezala, okarazpana ho. Plantuxa bai arraina, erla ere bai, ezan panela ez hau, eh? Oh, zer horreza, bai. Eske, garo. Zankarra aragia da. Zait, aragia arraina juntan, ez agorratzen egia esan. Egal luzea, horrek dugu arraina, fruta, aragia eta zaiz egin. Ah, azkenen arraina bai, kautalati pasako dole. Eta kakia fruta hori bai oko zego, eh? Beraz, panela osori gogor ezpan dago, ez du, ez du bakar batu. Panela osori ez du, ez du, zer, kakia bai. Bai, bai, bolo, eta zertxika? Zertxika? Zertxika ez da zen arraina fruta. Hori, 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 Eun, apostatu ditu egazki taldeak eun, amar puntu, hogei puntu bizonterdik eta amar puntu. Beraz, egazki puntu esentzen alduko ditu eta beste, ba, gutxiago, baina ikusin behar erantzunak
zen bajun diego zen magaizki. Aurtengo irabazia izan da, txupatxuk taldea. Larenda berroa izutu degin, bigarren bigi zenterri, hirugarren egazki, eta laugarren, areala. Arre, aurtengo zo eskuz dut esakarrena, eta benetan, bukaera, polita izaten nikain duzeke. Ba, etorri letizi reala taldea, etorri ba, reala, aurtengo laugarren zelkatuak, reala taldea izan dira, eta guzti, akaziago jarri, orte. Aurtengo laugarren zelkatuak, reala taldekoak, lehiak eta benetan boro bila egin eta gero, eh? Bukaera kontxe ondia lehiak. Txori zure zure, txori txori zure, gero dena bateatzen gu, torri gora, torri gora. Hiru arren, esan dugu, egazki taldekoak. Denbora, asko alor aurretik ditia, oso lehiagetan, ona egin ditia egazki taldekoek. Eta gara izan gure, eta gara gau benetan. Horritak ez duzu, eh? Bueno, kamizta bitan ez duzako da, eh? Kamizeta, urren golpeerako horretzen aukera duzu. Aurtengo bigarrena Bigizon Derri taldeko izan dira. Arkantzik azkazen, benetan lagina. Beraitzeko berroita euro. Hemen herriko dendetan gastatzeko. Zuen ez duen dendetan, ez duen eusteko, eh? Berroi euro bakoitzak. Baina, denizkaren bat egiteko. Bigizon Derri, oso ondo. Eta aurtengo irabazleak, Miguel Zazkia Reitzen irabazleak, txupatxuk taldekoak, hortxe hundi da. Berro izago zanden artean, aurteko irabazleak, txupatxuk taldekoak. Eta, behiak eta zuka daudia, osatu da ostean, eh? Aze gozea dauka gode, batxalo bero bero bat, eta aurre gozea maitaren, Ia Mikel duzte horzen bezain, agarretu dituz ere, berro eta bost daude. Gaze sortxea, txiu azte unutan. Eta gaur, bukara, edo gaman dugu